Jon, nor jarretzen alduzu? Ba, hemen nago, bai. Ba, ez badirudi abandonatu egin gaituela Jon Aramburu, bai? Jon, hortu da? Nekane, nekane honek Ba, ez dakit. Ez dago hor eta... Bai, Jon? Bai. Bai, oraingoan bai. Ai, halakoak ditu, zebrabidea berritu eta apustu handiegiak egiteak. Hala ere, ez aztu. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 4-6etara, zebrabidea gurutzatzeko aukera duzuela Arrosasareko zeuen irratian. Ba, hemen nago, bai.